Zako ingurumena oreka ederrean bizi dira. Lur sail naturalez eta igarobide ekologikoz osatutako eraztun berde handi batek inguratzen du. 150.000 arbolatik gora dituelarik, Europa guztian pertsona bakoitzeko berdegune eta lorategi gune gehien duten hirietako bat da Vitoria-Gasteiz. Hiri berde hau, edo bertako txokoak gozatu ahal izateko, udaletxeak badu doako bizikleta alokairuko zerbitzu bat. Laranja koloreko bizikletak dira, hiriko hainbat lekutan hiritarrentzat eta bisitarientzat erabilgarri jarriak. Bidaia lagun aukeratzea norberak hartu beharreko erabakia da beti. Zer bisitatu eta zer ikusi ere hartu beharreko erabakiak dira. Vitoria-Gasteiz museo hiri bat da. Bai kaleetan eta plazetan dauden eskulturengatik, bai bertan dagoen museo sare aberatsagatik. Batzuk klasikoak, arte ederretako museoa edo arkeologiakoa adibidez. Erlijiosoak, arte sakratuaren museoa eta farolen museoa adibidez. Tradizionalak, Fournier museoa adibidez, munduko kartabildumarik onenarekin. Gaur egungo arte adierazpenak 3 leku handi ditu agertzeko. Montermosoko kulturgunea, Beñolako urtegia barnean hartzen duena. Artium, arte garaikideko Euskal Zentro Museoa, bisitariari ongietorria egiteko zeru puska kristaldu bat prestatu duena. Eta aurki, sorkuntzaren beste erreferentzia gune bat, Krea. Publiko guztiek kulturaren esperientzia izateko modu bat topatuko duten abanguardiako zentro bat. Kultura agenda oparoa da. Badira nazioarteko jaialdiak, hala nola, magiakoa, jolasetakoa, antzerkikoa, azken arrok festival, antzinako musika astea edo jazaldia. Urtero astebetez, uztailean, New Orleansi txanda hartu eta munduko jazz hiriburua bihurtzen da. Izen handiak etorri dira eta sinatu dute hiri honetan. Sonny Rollins, Paco de Lucía, Wynton Marsalis edo Nora Jones adibidez. Zenbait, Marsalis adibidez, eskultura bihurturik geratu zen Floridako parkean, eta Gasteizi eskainitako suite batez utzi zuen ona etorri izanaren testigantza. Topaketa erakargarri bihurtzen duen hiri bat, eta profesionalik exigenteenen esku instalaziorik modernoenak eta eraikin historikoak jartzen dituena, non elkartu izan dezaten eta kongresuak eta bestelako ospakizunak egiteko lekua izan dezaten. Nire bidaian pausaldi bat egin eta sorginkeria bihurtu zait. Hiri osoa inguratzen duen magiarekin bat egiten duen lilurazko giro bat. Hotel eta ostatu eskaintza eskakizun guztietara egokitzen da. Establezimendu moderno, eroso eta abegikorrekin. Kalera irten ezkero, terrazetan, tabernetan, sentsazioz betetako mundu bat zain. Pintxoak, miniaturazko sukaldaritza, tabernetako barran erakusgarri. Mundu osoan ezaguna den euskal gastronomiak baditu hemen ere erreferentziazko izenak. Sukaldaritza honek bezerorik finenak ere harriturik uzten ditu. Arabako Errioxako ardorik onenez horniturik beti ere. Ardo horiek dastatzeak nortasun indartsuko lurralde erakargarri batera eramaten gaitu zuzenean. Mahastiek eta upelategiek, nazioartean izen handia duten arkitektuek eginak gainera, asko, 1000 usainez, 1000 kolorez eta bestelako 1000 nabarduraz janzten dute paisaia. Vitoria-Gasteiz da ardoaren bidea egiten hasteko abiapunturik egokiena, baina baita Araba eta Euskal Herria ezagutzen hasteko ere. Oso hurbil daude Laoiako eta Iruña Beleia erromatar hiriko lehenengo biztanleen aztarrenak. Donejakueko bideak aztarren bikainak utzi zituen Armentian, Estibalizen, Gazeon eta Alaizan.
Ainanak ezaltzan, mende askotako gatza biltzeko lanek zurezko terraza sail bikaina utzi dute. Edo Arabako lau parke naturaletako paisaia basatiagoa, golf zelaietako lasaitasuna. Eta urtegiak, aisiarako eta kiroletarako prestatuak. Baserrietako euskal arkitektura tradizionalak are ederrago egiten du, ahal baldin bada paisaia hau. Itsasoalderantz begiratzen baldin badugu, Donostia edo Bizkaiko eta Gipuzkoako kostaldea ordu eta erdira baizik ez daude, eta ordu bete baino gutxiagora Bilbo. Vitoria-Gasteizek ederki erakusten du horrela zein leku privilegiatuan dagoen. Hiriaren historia bertako lehenengo eskulangileen eta merkatarien historiari lotuta dago. Tradizio horrek bizirik dirau, denda modernorik finenen eta saltegi berriekin batera, oraindik bizirik dagoen mendetako merkataritza hautatuan. Jai tradizionalen batekin batera egokitzen baldin bazara, joerari jarraitu, eta gozatzea duzu onena. Hiriaz eta bertako biztanleez gozatu, urte osoan zehar. Joerari jarraitu. Zenbat aldiz ezote dieten jaregin nire ametsei. Baina egia bilakatzen direnean sentitzen dut, nire helmuga zoragarria zela.